Kirikino ikastolan egun bakoitza hasiera berri bat da. Ikasi, hazi eta batez ere bizipenak partekatzeko gunea da. Ongi etorri gure komunitatera. Gure helburua pertsona aske eta zoriontsuak heztea da. Musikaren bidez, entzuten, sortzen eta sentitzen ikasten dugu. Psikomotrizitate gelan mugimenduak konektatzen gaitu. Erronkak gainditzen eta gure gorputza ulertzen ikasten dugu. Ingeleseko gelan, Mariarekin, hitzekin eta abestiekin esploratzen dugu, eta mundu berriak deskubritu. Landerrekin aldiz, kiroldegian, jolasa ikaskuntza bihurtzen dugu. Talde lanaren eta esfortzuaren garrantziaz jabetzen gara. Ikasle bakoitzaren erritmo eta behar izanetan bide lagun gara. Komunitatea pertsonok osatzen dugu. Bernatek adibidez, irakurketa eta ezagutza maitatzera inspiratzen gaitu. Edo Polek ikasgai bakoitzean beti irribarre batekin laguntzen digu. Eta jakina, gure irakasleen familia da egiten dugun guztiari bizia ematen dion bihotza. Komunitate zoriontsua. Kirikino ikastola.